Bai, bueno, golpe fuerte batekin dago belaunean eta Tenbiren kasuan, ba, bueno, biharko partidura begira, ba, bueno, erabaki dugu deskantsatzea izango dela onena eta zentzu horretan, ba, bueno, Tenbi kentzen, beste jokalari guztiak aukerekin daude sartzeko lehenengo konbokatorian, eta zentzu horretan, ba, bueno, pozik, egia da Tenbiren baja garrantzitsua dela, baina, bueno, jakinda ere bai, 3 egun barru beste partidua dakagula, ba, zentzu horretan, ba, deskantso emango diogu bihar. 5 egunetan 5 partida jokatuko dituzue, taldeak nekea nabarituko duen helburu urtean. Bueno, partidu asko dira, 10 egunetan 4 partido, bihartik hasita eta gero gainaz ere bai hurrengo bi irterak, ba, bueno, bidai luzea, Andaluziara joan behar dugu, bai Sevillara eta bai Huelvara. Baina, bueno, zentzu horretan, talde honek zerbait baldin badaka da, ba, konpetentzia dagola eta jokalari asko ditugula, postu ezberdinetan jolasteko, polibalentzi hori ere badaukagu, eta zentzu horretan, ba, bueno, rotazioak egiteko, ba, nik uste dut momentu ona dela, ez. Gorengo mailan partida errazik ez dago, baina esan daiteke Atleticoren aurkakoa izan daitekeela aurtengo partidarik zailenetarikoa. Bai, agian Atletico Madrid delako Bartzelonari, ez? Ba, lehenengo postu hortan dijoan talde horri, ez? Ba, aurre egin dezaioken talde bakarrenetako bat, ez? Orduan, zentzu horretan garbi dago guretzat, ba, bueno, partida oso zaila dela, baina egia ere bai, ba, bueno, Espainoli irabazita gero, ba, konfiantzakin gaude, taldea pozik eta alai ikusten da, zelaian ere bai, eta zentzu horretan, ba, bueno, nik uste dut, ba, aurre egiteko prest gaudela, ez? Talde koltxoneroaren ahulezia zein da? Bueno, a ber, zelai erditikan aurrera, ba, bueno, talde oso erasokorra da, baloia nahi du denbora guztian, eta pixka bat, ba, bueno, zentzu horretan, ahulezi puntu bat, izatekotan izan daiteke pixka bat trantsizio horretan, agian, ba, bueno, mina egin dezakegula, ez? Baina garbi dago horretarako lehenengo oso ondo, defendatu beharko degula, eta zergatikan ez, ez? Zergatikan ez, ba, ondo egiten baldin badugu gure lan hori, ba, defentsiboki ondo baldin bagaude, ba, zergatikan ez ere bai, ba, bueno, ba, trantsizio horietan harrapatu eta aukeraren bat izan, ez? Aurreko partidetan ikusi da, Ludmila eta Deyna erritmo onean daudela. Zer uste duzu dela zailago talde honen aurka? Zuen atea hutsean uztea edo golak egitea? Hombre, nik uste dut, a ber, iruditzen zait defentsiboki, Ludmila eta holako jokalarien aurrean, espazio gutxi utzi behar ditugula eta oso gertu eta laguntza asko egon behar diela, ez? Ba, batez ere, ba, jokalarien artean, ez? Orduan, lehenengo helburua gurea garbia da, gure porteria, hutsik mantentzia eta hutsik ez baldin bada, ba, aukerekin iristea, partidu amaierara. Orduan, hortikan aurrera, iriki behar baldin badegu partidua eta arriskatu behar baldin badegu, garbi daukagu, ez daukagula inongo beldurrik eta gure helburua hori da, ez? Baina ez bakarrik Atletico Madrid, osea, igo berria gera, 7 puntu ditugu, baina badakigu irabazten dugun partidua sufritzen irabaziko degula, irabazi ditugun bi partiduak horrela izan dielako, eta bihar ere bai iristen baldin bagera azkeneko minutuetara, ba, Espainoli, iritsi ginen bezala, ez? Ba, azken minutu horietan aukerak izaten baldin baditugu, ba, zerbait lortzeko, ba, pozik egongo gea, eta hori izango da gure erronka, ez? Ze puntutaraino lagundu dezake larun bateko garaipenak biharko partiduan? Bueno, nik uste dut batez ere partidu hauetarako, ez? Ba, koltxoi hori eukitzeak, 7 puntu izatea, talde batzuk oraindikan, ikuste ditugu ez dutela puntuatu, beste batzuk puntu batekin daude, orduan ez da berdina, ez? Ez da berdina orain aurretik dauzkagun bi aste hauetan eta ditugun partidu guzti hauek, ikusita, ez da berdina, ba, 4 punturekin egon edo 7rekin egon, ez? Hori nik uste dut taldeak ere bai nabaritzen duela eta animikoki fuerte dagoela taldea. Orduan, ba, bueno, zentzu horretan, esaerak dion bezala, ez gutxi galtzeko eta asko irabazteko, eta horrela hartzen dugu biharko erronka. Nik uste dut gainera biharko erronka dala, ba, bueno, lehen mailako talde potenteenetako baten aurka, ba, bueno, ere bai erronka bat, ba, taldeak nola konpetitu dezakeen eta aurre egiteko, ba, bueno, prest gaudela ere bai, eta gure asmo hori izango da, ez? Pixka bat, aurre egin, gogor, partidu zaila jarri beraiei, etxean jolasten dugulako gainera, eta zentzu horretan, ba, bueno, saiatuko gera, ditugun aukerak aprobetxatzen, izango ditugulako, ez dira asko izango agian, baina ditugun aukera horiek aprobetxatzen baldin baditugu eta. Sendo baldin bagaude hutsean, ba zergatikan ez, ba bihar zerbait lortu, ez. Beste partida jarraian edukita, rotazioak edo egitea espero duzu? Bueno, egia da ere bai, Madridetikan Espainolea ere bai 11koan egin ditugula aldaketak, eta bost gainera, bost aldaketa 11koan, eta taldeak oso ondo erantzun zuela, ez? Orduan zentzu hortan, bihar ziurrenik ere bai, ba, bueno, Espainoletik honea ziurrenik egongo dira aldaketa batzuk ikusiko dugu, oraindikan gaur arratsaldeko entrenamendua daukagu, a ber nola bukatzen duten denek, baina ikusten dugu igandean ere beste partidu garrantzitsu bat edukita, etxean, ba, bueno, izan daitekeela ere bai momentua, ba, jokalariak ere bai, ez, sartzea juteko, ikusteko lehenengo mailan eta zentzu horretan, ba, bueno, batez ere ere bai, talde barruan ere bai, ba, bueno, giro ona dago, jendea pozik ikusten da, eta gero aukera baldin badaukate jolasteko eta zelaian demostratzeko, ba, nik uste dut, ba, jokalariak hori nahi duela, ez? Ondo entrenatzen ari dira, eta zentzu horretan, ba, bueno, sari bat ere bai, ba, orain arte jokatu ez dutenentzako 11ko horretan sartzen baldin badia, ba, nik uste dut, ba, irabazitako saria dela, ez? Telebista zuzenean izatea, partidari presio gehiago ematen dio? Bueno, ez dut uste, eh? Nik pertsonalki, ez naiz fijatuko kamara nun dauden, zentratuko gea, gure lanean, eta jokalariak ere bai nik uste zentzu horretan, ba, bueno, etxeko partido bada, UMEN jolasten dugu, kamarak, bai egongo dira, baina bueno, zentzu horretan ez dut uste taldeari eragingo dionik momentu honetan, ez? Eta batez ere esan dizudalako, ez? Ba, konfiantzakin gaudelako, maila txukuna ematen ari geralako, eta ez daukagulako presiorik ere bai, ba, biharko partidura begira, ez? Ya en castellano, ¿cuál es la situación actual del equipo y la situación en concreto de Peti, que salió lesionada del partido? Sí, al final, bueno, del domingo aquí, del fin de semana aquí, podemos decir que Thembi en principio tiene un golpe en la rodilla, entonces, pues bueno, viendo que también jugamos domingo, pues bueno, nuestro planteamiento, tenemos hoy la última sesión, pero bueno, nuestro planteamiento en principio es darle descanso mañana y tendríamos disponible, creemos que estaría disponible para el domingo. Por tanto, pues bueno, quitando Thembi, pues, podemos decir que tenemos a todas las demás disponibles para mañana. En estas semanas con tanto partido, ¿eres partidario de las rotaciones o cómo afrontas los partidos? Hombre, no soy partidario de regalar minutos y a nadie. Sí es verdad que después del partido del Madrid, después de la tercera jornada, de cara al partido del Español hicimos 5 cambios en el 11, pero bueno, yo creo que son 5 cambios que el equipo, pues bueno, ellas se lo ganaron también en los entrenamientos y sobre todo viendo que el nivel del equipo, pues bueno, podemos rotar y que el equipo compite, ¿no? Entonces, en ese sentido, de cara a mañana también puede que hagamos algún que otro cambio en el 11, pero bueno, todavía es verdad que tenemos que ver, tenemos hoy el último entrenamiento, vamos a ver un poco también la idea lo tenemos claro que vamos a plantear el partido mañana, pero bueno, tenemos que un poco decidir también un poco en el planteamiento, aunque ya lo tenemos bastante decidido, pero bueno, esperaremos hasta mañana, ¿no? En ese sentido, tenemos una cosa buena, que el nivel es parecido y quien juegue, pues el equipo de momento está dando, bueno, pues la talla en todos los partidos. ¿Cómo ves al Atlético de Madrid? Bueno, el Atlético de Madrid yo creo que es un equipo aspirante a ganar la liga, ¿no? O sea, junto al Barça yo creo que es el equipo que tiene que estar, ¿no? En esa pugna, yo creo, para, ¿no? Cerca de la conquista de la liga. Por tanto, creemos que es un partido, ¿no? Donde tenemos que cogerlo con muchas ganas. Es un partido de aprendizaje, ¿no? Lo que les vamos a transmitir también a las jugadoras, pero está claro que queremos competir, está claro que no queremos regalar ni un minuto, sea rival que sea, y en ese sentido, pues, nuestra idea es mañana, pues, salir con todo y sobre todo jugando en casa además, pues, hacerles un partido complicado, ¿no? Desde lo que sois vosotras, desde lo que es vuestro estilo de juego, ¿cómo se le puede hacer daño a un equipo como el Atlético? Bueno, está claro que tienes que estar muy, muy juntos todas las líneas, muchas ayudas defensivas, porque son jugadoras que, ¿no? Pues que en el fútbol combinativo o si te juegan también en largo al espacio, pues tienen unas jugadoras muy, muy, muy potentes adelante. Entonces está claro que tenemos que estar más que nunca muy, muy juntas todas las líneas, y sobre todo, pues bueno, sabiendo que tenemos que defender en bloque, sabiendo que tenemos que ser muy agresivas. en esa fase sin balón y luego intentar sorprenderles también, pues bueno, cuando tengamos la oportunidad de tener el balón y salir sobre todo en esas transiciones, ¿no? Es el primer partido contra uno de los grandes, uno de los gallos de la categoría. Ante la dificultad del rival, ¿firmas un empate o eso nunca? No, no creo que tengamos que firmar nada. O sea, al final nuestro objetivo, siendo el rival que sea también y sobre todo en casa, lo que tenemos claro es que queremos llegar a todos los partidos con opciones. O sea que es lo que firmamos, llegar con opciones mañana al minuto 70, 75, estar dentro del partido. Ese es nuestro objetivo. Saben las jugadoras cuando planteamos los partidos que los vamos a plantear así, todos los partidos, rival que sea, y en ese sentido, pues ojalá que podamos llegar mañana con opciones a ese tramo final y, por qué no, pues sacar un punto o por qué no tres también, ¿no? Teniendo en cuenta el nivel de los dos próximos partidos o la entidad de los rivales, ¿crees que el partido del Sevilla es un punto clave? Bueno, partido a partido. Yo el partido de Sevilla en estos momentos lo veo muy lejos. Es verdad que está, ¿no? Pues queda una semana, pero por delante tenemos dos partidos donde además los dos partidos jugamos en casa y además contra dos equipos, ¿no? Pues de mucha entidad, de que en teoría van a estar en los primeros puestos de la clasificación y en ese sentido, pues para nosotros es una motivación en estos momentos, el estar con 7 puntos, estar en una, ¿no? En una situación tranquila después de 4 jornadas. Y en ese sentido es verdad que no hemos hecho nada, pero sí es verdad que estos 7 puntos nos van a dar esa tranquilidad para afrontar estos dos partidos y creo que el partido de Sevilla todavía, pues bueno, está muy lejos y ojalá que podamos llegar a Sevilla también, pues con algún punto más, ¿no? ¿Por qué no?